ur botila bat, urez beteta eta boligrafo bat. Trukoa azkarra da. Atento. Bat, bi, eta hiru. Han, ze pasatu da? Ikusten aldezue. Non dago boligrafoa? Eta orain, ni txikitan magoa izan baino lehen, truko hau ikasi nuen. Danak etxean saiatzea nahi dut. Aita edo amarekin. Edo bueno, norbaitek orain magoa ez baldin bada eta nahi bat du probatu. Zer esango zenute pasatuko zela, hau, lapizeroa edo margo hau, alde batetik bestea pasatzen badugu. Ura atera ingo zala, ez? Ba begira, magoak izateko sinistu egin behar da. Eta sinisten baduzu, han, bildur gabe joan behar gara. Gauzak bildur gabe egin behar dira beti, Hori bai, saiatu ama eta aita aurrean egotea, bada ezpada. Ikusten dezute? Alde batetik bestera, bildur gabe, sartu eta benga. Hau zuen etxetan egiten badezute, magoak izan zaitezkete. Musu handi bat eta eutxi.